Arratsaldeon guztioi, 2 hilabeteko epea eman dio arrazoi horrengatik, lanpoltsatik kanpo geratutakoak berriz hartzeko. Alan Jose Luis Aedon, UGTko kideak adierazi du ez duela zentzurik gaztelaniadun herrietan lan egiten amaituko duten hautagaiak kanpoan uztea euskara maila altua egiaztatu ez dutelako. Gurean berriz Isa González Elkarrekin Podemoseko eusko legebiltzarkideak iritzi dio gaiari entzun. Hizkuntza eskubideak bermatu behar direla, edozein prozesutan, eta horren alde gaude. Osea, ez bada bermatzen, bermatu behar da. Eta ez dakit, auzitegi batek esan behar badu, baina administrazioak kontuan hartu behar du, olako prozesuetan, kontuan hartu behar duela, hizkuntzaren bermatu behar dela. Bada Euskalgintzaren Kontseiluak aurreratu du epaitegiek hizkuntza eskubideen aurka emandako ebazpenei aurre egiteko protokolo bat prestatzen ari dela. Aurtengo erronken berri eman zuen atzo, Idurrez Isabel Kontseiluko idazkari nagusiak eta besteak beste adierazi zuen euskararen kontrako oldarraldi judizialari aurre egitea izango duela helburu Kontseiluak. Izan ere eskubideen kontra Irunen Laudion, Barakaldon eta beste hainbat lekutan izan diren ebazpen judizialen harira, Isabelek oso larritzat jo du auzitegietatik politika egitea. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ezadostasuna, inkluso haserrea adierazteko. Pixka bat erabili nahi dugun eredua emakumeen mundu martxarena da, feminismoak asmatu du bere eraldaketa sozialeko prozesu horretan halako kontrakotasunak eta bortizki etortzen direnean protokolo bate aktibatzen, herritarrak horren kontra daudela adierazteko, ahalduntzeko baita ere, eta gainera hori taldean egiten direnean, bestelako jarrera eta egiteko modu berriak sortzen dira. Bestaldetik Eusko Jaurlaritzako Justizia, Berdintasun eta Politika Sozialen sailburu Beatriz Artolazabalek berriro hitz egin du Gasteizko Arana errefuxiatuentzako zentroaren proiektuari buruz. Onda Baska irratian berretsi du bere sailak pentsatzearen bidez izan zuela Espainiako gobernuaren proiektuaren berrin, aldi berean ordea esan du bukarazi egin behar dela auzi horren inguruan EAJ eta PSE Jaurlaritzako bazkideek izan duten liskarra antzua delako eta aurrera egiteko gai izan behar dutelako alderdiek adosteko. Ez alferrik atzo liskarra bukarazteko konpromisoa hartu baitzuten jeltzalek eta sozialistek. Gurean Iñaki Iriondogorako kazetariak egin du ezbaiaren gaineko analisia adi. Momentuz, badirudi PNV eta PSOEk halako tregua bat sinatu dutela, ikusiko da zenbat irauten duen, baina hor gaia hor jarretzen da. Makrozentro horren aurka ez daude bakarrik, PNV daude baita ere, Gurutze Gorria, Zeharre Refuxiatuak, EH Bildu, Espainiako gobernuan dagoen Elkarrekin Podemos. 71 urteko gizonezko bat hila astearte arratsaldean Bilboko Bolueta auzoan haren kartoizko eta egurrezko etxolak su hartuta. Eusko Jaurlaritzaren Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, sute arratsaldeko 6 aldera piztu zen, Bilbo eta Galdakao arteko N624 errepidean dagoen McDonald's janari lasterreko establezimenduaren ondoan suhiltzaileen eta larrialdi zerbitzuen arabera, sua oso azkar zabaldu da eta ordu horretan jatetxean ziren zenbait bezero saiatu dira garrak itzaltzen, horretarako su itzalgailuak erabilita. Haraino bertaratu dira suhiltzaileak eta sua itzalita biktimaren gorpua tokatu dute, etxolaren hondakinen artean. Zantzu guztien arabera gizona kartoi horien artean lo zegoen sua piztu dutenean. Duela urtebete 2022ko urtarriaren 2an beste etxegabe bat hil zen Bilbon, 40 urteko emakumezko bat gaua Zabalgune plazan eman ostean eta egun batzuk lehenago gizonezko bat zendu zen. Irunen politika publiko eraginkorrak galde egin dituzte eragile sozialek halako gertakarien aurrean.
Atzoko ezbeharra aipatuta ekonomia arlora salto, Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude. Parisko gobernuak urtarriaren 23an ministroen kontseiluan aurkeztu zuen bukaeraraino eraman nahi duen erretreten erreforma egitasmoa eta horren aurkako protestek bete dituzte kaleak. Hegoaldean berriz, Madrilgo gobernuak onartutako 8,8% igoeraren ondoren, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 131 euro eta Nafarroan 106 igoko dira batez beste. Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkaritzaren datuen arabera, EAeko pentsioak estatuko altuenak izaten jarraituko dute. Espainiako batez bestekoa hilean 1.378 eurokoa. Baita Denis Itxaso Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkaria entzun. Pentsionistek bere kontu korronteetan bere pentsioen 8,5% igoera nabarituko dute, alegia 131 euroko igoera hilero. Pentsioen revalorizazioa eta gaitasun adkisitiboaren bermea elkartasun ariketa eta espresio bada, bere bizitza osoa lanean eta kotizatzen ibili diren pertsona guzti horiekin. Bestadetik etxeko langileek Darukama eta La Cruz Azul enpresak ixteak sikitu dute, izan ere duela 2 urte baino gehiago Jaurlaritzako lan ikuskaritzak beharginen lan eskubidei iruzur egiteko sare gisa kalifikatu zituen, baina ohartarazi dutenez Jaurlaritzak ez du neurririk hartu iruzurra eragozteko eta enpresak langileak kontratatzen jarraitzen du. Gaur 2022ko azaroaren 30ean kontratatu zuten langile batek bitartekaritza izan du Jaurlaritza eta Darukama enpresaren. Baina enpresaren ordezkariak ez direnez bertaratu, auzitegietara joko dute zuzenean. Isabel Ochoa etxeko langileen elkarteko kidea. Horran, La Cruz Azul eta Darukama lan ikuskaritzaren esanetan dira iruzurgileak biak. Eta biek aldi berea lan egiten dute langilei estafatzeko. Jendeak gehienetan ez daki ez da ere ze sinatu duen. Ordan horrela gertatzen zaizu bazkidea zarena eta ordan ez eskatu astean 40 orduko lanaldia, ez eskatu egun eta erdiko atxerena, ez eskatu tabar gutxieneko soldata ere ez. Hori da kontua, ordan zertarako egiten dituzte bazkide lan eskubideak ez emateko, ez onartzeko. Ordea atzo Gipuzkoa izan zen eta gaur Bizkaia 240 eta B625 errepideak ordainpeko bihurtu Foru Aldundiak ibilgailu astunentzat. Gaur hasi dira bide horiek erabiltzagatik ordainarazten, baina hala ere Bizkaiko Aldundiaren asmoak ez dira hor amaitzen. Udaberrian beste 3 errepide ordainpeko bihurtu nahi baitituzte, garraiolarientzat Txorierriko korridorea, Kanpazarko bidea eta Asortzearen zati bat Abantotik Kantabriako mugaraino. Hasiera batean Bizkaiko Aldundiak urtarrilaren lehenean bihurtu nahi zituen bi errepide horiek ordainpeko, baina gaurko egunera atzeratu dute azkenean, izan ere denbora tarte bat eman nahi izan diete garraiolariei ordainketa sistemak ezartzeko eta eskainiko dituen deskontuetako izena emateko. Gipuzkoako sistema bera erabiliko dute Bizkaian free flow izena duena ibilgailuak kameraz betetako arkuen azpitik igaroko dira, geratu gabe eta horiek aterako dituzten argazkiekin jakingo du Aldundiak kamioi bakoitzak errepidearen zer zati erabili duen. Ordainketa biate eta antzeko ordainketa sistema elektronikoen bitartez egin beharko dute ibilgailuen jabeek, halakorik ez badute ordainketa agindua ibilgailuaren jabearen helbidera iritsiko da. Ordaintzen ez dutenei isuna jarriko diete. Nafarroako gobernuak ere 5 errepide ordainpeko bihurtu nahi ditu kamioilarientzat urtea amaitu baino lehen. Gaizaldatuta berriz energia berriztagarriak sortzeko azpiegitura handiek jada ez dute ingurumen eraginaren baimena lortzeko prozedurarik egin beharko, hori arautu du behintzat Espainian indarrean sartu den 2022 errege dekretuak, abenduaren 27an onartu zuten ministroen kontseiluan eta atzo Espainiako kongresuan eztabaidatu ondoren baliozkotu zuten. Orain arte ingurumenean nolabaiteko eragina izan zezaketen proiektuek prozesu bat bete behar zuten ingurumenean izango zuten inpaktua neurtu eta aurrera jarraitu ahal izateko prozesu horren bidez proiektuak eragingo zien erakunde eta entitate guztiek parte hartzeko aukera zuten
eta hori ezen herritarren parte hartzea bermatzen zuen organo bakarra. Ebaluazio hori inplikatutako erakunde guztiei bidali eta argitara ateratzen zituen ingurumen inpaktua ebaluatzeko Espainiako elkarteak eta erakunde horien iruzkinak biltzen zituen gero. Iazko martxoan prozesu horretan aldaketa batzuk egitea onartu zuten prozesua inplikatu eta arintzeko martxoaren 29ko 6/2022 lege dekretuaren bidez. Hain zuzen ingurumen baimena prozesu azkar baten bidez lortzeko bidea ireki zien ingurumenean eragin apala leukaketen leku batean egin nahi zituzten proiektuei eta energia kantitate batetik behera ekoiztuko zutenei abenduaren 27an onartu dekretu honen bidez ordea, bi baldintza horiek ere ezabatu ditu Espainiako gobernuak eta 50 megawatetik gora ekoizten duten proiektu guztiei aplikatu ahalko zaie prozedura azkar hori. Beraz, Euskal Herrian oraingoz tramitazio bidean dauden bi parke eolikori eragingo lieke dekretu berriak, Aramaio eta Eskoriatza artean egin nahi duten itxaraz proiektuari eta Usue, Pitias eta Herri Berri hartzen dituen Los Corrales parkeari. Bestaldetik Europako batzordeak begionez ikusten du BH hidrogenoaren Euskal Korridorea eta printzipioz babestu egingo duela esan du. Eta Europar Batasunak azpiegituraren 30%tik gora ordaintzea espero dute korridoraren bultzatzaileek. Horrela trantsizio energetikoan proiekturik garrantzitsuenen artean aurkezten da egitasmo hau. Inigo Antepara ekologistak martxaneko kidea. Petronorrek orain oso gaizki dauzka urte batzuk bere enpresa eta beraien produkzio horrela ateratzeko eta hau izan daiteke beraien azken aukera, beraien negozio horrela ateratzeko. Niretzako harrigarria dena da Europatik diru proiektu hauetarako jartzea. Hidrogenoa arazo piloa dauzka, galera piloa dauzka bai sorkuntzen, hidrogenoa sartzen danean, garraiatzen danean. Espainiako Kongresuak argi berdea eman dio Errusiak Ukraina inbaditu izanak areagotutako energia krisiari eta inflazio handiari aurre egiteko 3. lege dekretuari 10.000 milioi euroko inpaktua duena. Berrikuntza nagusietako bat bezak kentzada beharrezkoak diren elikagaietan garraio publikorako diru laguntza, alokairuaren urteko eguneraketaren 2% muga eta beste batzuk dagoeneko indarrean sartu ziren urtarrilaren egunean. Gurean neurrion balorazioa egin du Julen Mullain ekonomistak. Uste nahiko erantzun egokia emon diola Espainiako gobernuak gaur egun bizitzen ari garen krisiari, ez? Baina egia da elikagaien bezaren inguruko kontua nik pertsonalki oraindik ez dutela asko ulertzen eta uste dut, ez lukela hori izan behar hartu beharreko neurria. Supermerkatuek oligopolio bat danik, ez? Supermerkatu kota guztiaren 150 baino gehiago dutela kontutan harturik, akordio batera heltzeko prestutasuna izan ezean, nik uste dut, merkatua interbenitu beharko zala, zerga bat ezarriz, ezoizko mozkin hauei. Eta lerroburuekin bukatzeko Ukraina aipatu dugula, bertara Leopard 2 tankeak bidaltzeko baimena eman du Berlinek. Alemaniako gobernuak ez zuen iragarpen ofizialik egin, baina lurraldeko hedabideen arabera, Alemaniako armada arduratuko da Leopard 2 tankeak Ukrainara eramateaz, eta gainera Europako zenbait herrialdek, Poloniak eta Finlandiak kasurako, tanke horiek eramateko egindako eskaerak onartuko ditu gobernuak. Kiev eta NATO Ipar-Atlantiko Politunaren erakundeko kide gehienak presio diplomatiko handia egiten ari zaizkio Alemaniari, 1970ko hamarkadaren amaieraz geroztik fabrikatzen dituen Leopard 2 tankeak Ukrainara bidal ditzan izan ere Alemania arma horien ekoizlea izakin, lizentzien arabera haren oniritzia behar da horretarako. Bada Poloniako lehen ministroak atzo jakinarazi zuen Varsoviak eskaera formala egin ziola Berlinin Leopard 2 tankeak Ukrainara eraman ahal izateko. NATOko idazkari nagusia Alemaniako defentsa ministroekin bildu zen atzo eta bileraren ondoren idazkariak esan zuen oraintxe beharrezkoa dela Ukrainari ahalik eta azkarren arma astunak eramatea. Horrekin lotuta The Wall Street Journal egunkariaren arabera Ameriketako Estatu Batuek erabakia dute Ukrainari Abrams
tankeak bidaltzea, naiz eta etxe zuriak oraingoz ez duen esan zehazki zenbat. Era berean Espainiak bat egin du Ukrainara tankeak bidaltzeko Europako planarekin. Margarita Ronesek erabakiaren inguruko xehetasunak emateko agerraldia egingo du gaur. Hala aurreatu du behintzat Felix Bolaños presidentzia ministroak eta gogoratu du Espainiak nazioarteko konpromisoak dituela eta ulergaitza litzatekeela bestelako jarrerarik izatea. Eta honekin asteazkeneko lerroburuak aipatuta, iritsaguneko argazkiari heltzeko unea Arrautik B2 maila egiaztatu ez duten udaltzain hautagaiak hartu beharko ditu. Eta honen aurrean Euskalgintzaren Kontseiluak aurreatu du epaitegiek hizkuntza eskubideen aurka emandako ebazpenei aurre egiteko protokolo bat prestatzen ari dela. Euskalgintzaren Kontseiluak 2022ak Euskararen eta hizkuntza politiken arloan emandakoa eta 2023ko erronkak aztertu ditu. Hala, Kontseiluak nabarmendu duenez, aurtengo lehentasunak, hezkuntza legea, euskararen ofizialtasuna, oldarraldi judizialari erantzutea eta adostasun sozialak zabaltzea izango dira. Era berean, Kontseiluak premiazkoa jo du euren burua, euskalgintzatik eta euskaratik aparte samar ikusten duten eragile eta norbanakoekin lan egitea. Nahiko nuke, gainera, honetara gehitzea, orain arte beren burua euskalgintzatik edo euskaratik aparte samar ikusi duten eragile eta norbanakoak, ez? Nolabait ohartzea hizkuntzez ari garenean, hizkuntza auziez ari garenean, ari garela bizikidetzaz, ari garela justizia sozialaz eta ari garela neurri handi batean demokrazian sakontzeaz. Hizkuntza politikak ez direla nahiko deritzo Kontseiluak eta horregatik hizkuntza politiketan jauzi bat egin behar dela azpimarratu du. Ordan uste dugu jauzi bat egiteko unea iritsi dela hizkuntz politiketan, hizkuntza politika ausartak behar ditugula, baliabidez hornituak, baldin eta 22. mendera, euskara 21. mendera bezala bizirik eta nora nahiko iritsiko bada. Kontseiluaren aurtengo jarduna bi lan lerro nagusitan laburbildu dute. Batetik abian diren egitasmo eta dinamika zehatzen lanketan jarraitzea. Bestetik bigarren lan lerroa ere azaldu dute, urgentziazkoa dena. Hau da, euskararen oldarraldi judizialari aurre egitea. Pentsatu dugu protokolo bat martxan jartzea, nolabait eraso hoien aurreko ezadostasuna, inkluso haserrea adierazteko, protokolo horretan alik eta adostasun eta bateratasun handiena lortu nahiko genuke, eta ez euskaltzaletasunetik bakarrik, baizik eta nolabait, bizikidetzan, kohesio sozialean edo justizia sozialean sinisten duten herritar guztiek ere, protokolo hori euren egitea. Eta euskara izpide dugula maiatzaren 14an izango da 40. herri urrats senperen eta sehaskak gaurdanik dei egin die euskaltzale guztiei bertan parte hartzera joateko. Aurtengo dirua sehaskaren 5. kolegioa laguntzeko izango da, obrak hasiak dira eta datorren ikasturtetik aurrera hasiko dira ikasleei harrera egiten 6. eta 5. bina klaserekin abiatuko dira eta hurrengo urteetan garatzen joatea da asmoa. Senpereko kolegioa bidean da, eta bide honean, hor badugu guraso talde bat lan hori segitzen duena eta sekoako lana ematen duena, obrak abiatu dira, abenduan abiatu dira obrak, eta irailaren lehenerako bukatuak izanen dira. 85 ikaslerekin, dena prest izanen da jendako, abiatuko dugu kolegioa, eta ondoko urteetan, pixkanaka, edikiko ditugu gela gehiago, eta kopuruak iguko dira. Guztia baina ez da festa, Frantziako Hezkuntza Ministerioko ordezkariak Ipar Euskal Herriko hautetsiez trufatu zirela uste du sehaskak. Hitz ederrekin lokartu zituztela esan du Peio Jorajuria, ikastolen lehendakariak irailaren 14an egin zuten bilkura Parisen euskararen erakunde publikoko ordezkariek eta Ipar Euskal Herriko parlamentariek besteak beste azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Pozik atera ziren hautetsiak jaso zuten harreragatik
dutenik eta epe laburrean erantzun bat izango zutela esan zietelako. Baina 4 hilabete baino gehiago pasa dira ordutik eta mutu segitzen du Parisek. Desobedientzia bidetik segituko dugu, ez dugu amor emanen alde hortaik, baina aurten ere beste urrats bat nahi dugu, izan da mobilizazio erraldoi bat, antolatuko duguna udaberri untan, erakusteko ez gira gu bakarrik, ez bakarrik ikasleak, erakasleak, gurasoak, baina bai herria osoa hor dela horrelako aldarkapen sustengatzeko. Bada Google bidez, euskaraz egindako bilaketen lehenengo emaitza hizkuntza horretan izan dadin eta ez gaztelaniaz, kanpaina abiatu dute hainbat erabiltzaileek sareetan salatu dutenez, euskararekiko diskriminazioa da eta konponbidea bilatu dezan eskatu diote bilatzaileari ikusi. Gaizlatuta berriz aipatu Gule Erroburuetan Gasteizko errefusatuentzako zentroaren proiektuari buruzko ikamika bukatzea adostu dutela helarazi zuten atzo EAJak eta PSek, baina justizia sailburuak gaur aitortu du mina ematen duten gauzak esan direla Nerea García. Proiektua Espainiako gobernuaren berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planaren baitan kokatzen da, eta 2023rako aurrekontuetan jasotzen da. Espainiako gobernuak proiektua lizitatu du, beraz aurreikuspenen arabera otsailean esleitzea espero du, eta lanak uztailean hastea. Gauzak horrela 2024rako irekitzea aurreikusten du. Zenbait erreakzio eta adierazpen sortu ditu proiektuak, baina Bingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramaileak helarazi du Gasteizko errefuxiatuentzako zentroaren proiektuari buruzko polemika bukatzea adostu dutela. Azpimarratu du migrazio arloko konpetentziak Espainiarenak izan arren, haiek elkarrizketa eskatuko dutela. Azpimarratu du migrazio arloko konpetentziak Espainiarenak izan arren, haiek elkarrizketa eskatuko dutela. Eta gobernua osatzen dugun kide guztiok, asmo sendoa daukagu, polemika gehiagorik ez pizteko gai honen inguruan. Horrek esan nahi du, gobernua osatzen dugun kide guztiok gauza bati lotuta gaudela, gobernu programari lotuta, eta beraz, gure posizioa da, danona, gobernu programak jasotzen duena. Beatriz Artolazabal sailburuak berriz Onda Bazka irratian Zupiriaren hitzak baieztatu ditu. Alabaina onartu du adierazpen batzuk mindu egin dutela. Besteak beste eneko anduezak egindakoak. Gauzak horrela EAJ eta PSE alderdiek iragarri dutenez polemika amaitu da, eta proiektuaren arazoak Espainiako gobernuarekin adostu nahi dute. EAJak horretarako lantalde bat sortzea eskatu dio Madrilgo gobernuari, baina oraindik ez du erantzunik jaso. Euskal Herri osoari eragiten dioten pentsioen erreformak abian daude, Parisko gobernuak beraldetik urtarriaren 23an ministroen kontseiluan aurkeztu zuen bukaeraraino eraman nahi duen erretreten erreforma egitasmoa eta horren aurka egiteko protestak egiten ari dira. Hegoaldean berriz Madrilgo gobernuak onartutako 8,8% igoraren ondoren, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 130 euro eta Nafarroan 106 igoko dira, batez beste aiara durretan. Euskal Herrian pentsioen erreforma negoziazio betean dago, baina momentuz Parisko eta Madrilgo gobernuek ez dute akordiorik lortu. Elisabet Borne lehen ministroak urtarrilaren 23an ministroen kontseiluan aurkeztu zuen bukaeraraino eraman nahi duen pentsioen erreforma egitasmoa. Bitartean, Jose Luis Escribak oraindik ez du lotu pentsio erreformaren bigarren zatia. Espainiako gobernuak inflazioari aurre egiteko onartutako 8,5% igoeraren ondoren pentsioak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 133,26 euroko igoera izango dute bataz beste, eta Nafarroan berriz 106 euro. Euskal pentsionistek bere kontu korronteetan bere pentsioen 8,5% igoera nabarituko dute, alegia 131 euroko igoera hilero. Pentsioen revalorizazioa eta gaitasun adkisitiboaren bermea elkartasun ariketa eta espresio bada, bere bizitza osoa lanean eta kotizatzen ibili diren pertsona guzti horiekin. Ipar Euskal Herrian ere pentsio erreforma martxan da. Astelehenean, ustekaberik gabe, gobernuaren onespena jaso zuen eta legebiltzarrera bideratuko da eztabaida.
Martxo bukaerarako bozkatzea nahiko luke Bornek, errepublikanoen babesa eskuratzea espero du horretarako. Parisko gobernuak pentsiorako eskubidea 62 urtetik 64 urtera eramatea proposatu du, eta pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea. Neurriek haserrea piztu dute, eta dagoeneko hainbat protesta egin dituzte. Pentsio reformaren aurka, hilaren 19an manifestazio jendetsu egin zuten Baionan, eta asteartean sindikatuek protestak egin zituzten Vicent Pru eta Floren Laserre diputatuen bulegoan ataria. Urtarrilaren 31arako deitu dute hurrengo greba egunera, baina bitartean ekintza gehiago egingo dituztela iragarri dute. Ekonomiarloko kontuekin jarraiki lan gatazketara salto etxeko langileek Darukama eta La Cruz Azul enpresak ixtea exigitu dute. Etxeko langileek Darukama eta La Cruz Azul enpresak ixtea exigitu dute iruzurra eta lan abusua egotzita. Duela 2 urte baino gehiago, Jaurlaritzako lan ikuskaritzak beharginen lan eskubidei iruzur egiteko sare gisa kalifikatu zituen. Hala ere, ohartarazi dutenez, Jaurlaritzak ez du neurririk hartu iruzurra eragozteko. Ordan, kooperatiba hori gezurrezkoa dela aspaldi dauka esan da lan ikuskaritzak. Gure exigentzia da argi baldin badago iruzurra dela eta ez dela benetako kooperatibat itxi behar dutela, eta hori da egiten ez dutena. Darukama kooperatiba faltsua dela salatu dute, izan ere bazkide izatera behartzen die eta autonomo gisa alta ematen die langilei euren baimenik gabe. Da enpresa arrunta, bide batez esango dut oso txarto tratatzen dituela bere langileak, baina gainean esaten du bazkideak direla, ez direla langileak. Orduan, langileen estatutuak dituen eskubideak ez dauzkate beraiek. Ze bazkidea bazara beste eremu baten mugitzen ari zara. Enpresen jarduna ez daten, etxeko langileak kontratatzen jarraitzen dituzte. Bada 2022ko azaroaren 30ean kontratatu zuten langile batek bitartekaritza izan du Jaurlaritza eta Darukamarekin. Izan ere, beharginak lana uztea erabaki zuen astean 88 orduko jarduna zuelako eta atsedenerako eskubiderik ez zuelako. Egoera hori salatzeko eta zor zioten lansaria eskatzeko salaketa jarri zuen. Hala, batzarrera enpresaren ordezkariak ez direnez bertaratu auzitegira joko dute zuzenean. A conciliar para llegar a un acuerdo, pero la empresa no apareció. Entonces, bueno, lo que yo quiero es que la gente que escuche Darukama y Cruz Azul, que no caiga. Delako funtzionatzeko era ohikoa, ez da honen kasua. 20 langile inguru arduratzen dira Gipuzkoako onkologikoa garbitzeaz eta 20 eguneko greba antolatzea erabaki dute datorren astelehenetik aurrera. Ela sindikatuak adierazi duenaren arabera, ia denak emakumeak diren talde horrek 25 gutxiago irabazten du Gipuzkoako kale garbitzaileek. Baina sindikatuaren datuek diote urtean 20.000 euro inguru irabazten dituztela onkologikoko garbitzaileek eta 25.000 euro inguru berriz kale garbitzaileek. Elak salatu du sistema kapitalistak ez diela balio bera ematen emakumen lanari eta gizonenari. Langileek lantokiko hitzarmen propioa negoziatzeko erabakia hartu zuten, baina elaren arabera, Ilunion enpresak 3 aldiz errefusatu du sindikatuaren bilera proposamena, horregatik jo dute grebara. Horren bestez, 20 eguneko greba antolatza erabaki dute urtarriaren 30ean hasita astelehenean. Langileek adierazi dute onkologikoaren zuzendaritzari ere bilera bat egiteko eskatu ziola egoerari buruz hitz egiteko, baina horiek ere baztertu egin dute elkartzea. Eta datozen grebez Nafarroara begira greba orokorra eta mugagabea deitu du otsailaren batetik aurrera Nafarroako medikuen sindikatuak. Hauteskundetarako 4 hilabete besterik geratzen ez direlarik, sindikatuak hainbat aldarrikapen atera ditu mahai gainera, artean esklusibotasuna kentzea. Nafarroako medikuen sindikatuak greba orokorra eta mugagabea deitu du otsailaren batetik aurrera. Hauteskundetarako 4 hilabete besterik geratzen ez direlarik, medikuen sindikatuak hainbat aldarrikapen atera ditu mahai gainera. Beste erkidego batzuetako ordainsariekin berdintzeko soldata igoera, medikuen agenda beteta dagoenan norberak paziente berriak kudeatu ahal izatea, eta azkenik esklusibotasuna kentzea nahi dute. Hau da, funtzionario izan da zerbitzu pribatuan lan egiteko aukera. Hauxe kolektiboaren aldarrikapen historikoa bada eta aldi berean oso eskakizun polemikoa. Bai gizartean zein alderdi politikoen artean iritzi ezberdinak daude. Neurri legitimo alda edo osasun pribatua bultzatzeko pausoa.
Navarra Sumak adibidez ez du arazorik ikusten esklusibotasuna kentzearekin, baina gobernuko kideak ordea kontran ageri dira. PSNek aldiz ez du esklusibotasunarekin amaitzea alboratzen baldin eta greba saiesteko balioa du. Hori da azken finean gobernuaren helburua eta lehentasuna, greba saiestea. Horretarako negoziazio eta bilera aste garrantzitsua igaro du Osasun Departamentuak medikuen sindikatuarekin Nafarroan. Hala ere, grebaren arriskua ikusita Osasunbideak zerbitzu minimoen planteamendua antolatu du dagoeneko. Osasun zentroak jaiegunen moduan funtzionatuko lukete greba hau aurrera joatekotan. Hau da, larrialdiei bakarrik atentzioa emanez. 69 langile hil ziren iaz Euskal Herrian beren lanpostuetan 2021 baino bat gehiago izan ziren eta 2020an baino 4 gutxiago. Horiek ala guztira 530 lagun hil dira lanean azken hamarkadan. Lab sindikatuak urtero lan istripuen inguruan egiten duen txosteneko daturik deigarriena da. Garbine Aramuru koordinatzaile orokorrak baina beste ondorio bat nabarmendu zuen txostenaren aurkezpenean atzo. Heriotzen erdiak baino gehiago eragotzi zitezkeen oinarrizko prebentzio neurriekin, baina ez dira hartzen. 2022ko lan istripuei buruzko txostena aurkeztu du Labek. Iaz 79 pertsona hil ziren Euskal Herrian lanean ari zirela. Eta laneko gaixotasunen ondoriozko bereiotzak 276 inguru izan direla kalkulatu du sindikatuak. Txostenaren datuak gizarte segurantzaren bidez eta sindikatuak dituen ordezkarien sariari esker bildu dituzte. Eta euren zifrak datu ofizialenak dituztenak baino larriagoak direla ohartarazi dute. Bestalde, sindikatuak azaldu duenez heriotzak ekiden zitezkeen oinarrizko prebentzio neurriekin, baina erakunde publikoek eta enpresek borondate urria dutela prebentzioan sakontzeko. Industria izan da hilako gehien izan dituen sektorea, ia 132. Ondoren eraikuntza, ia 130 eta garraioa 113. Laugarren postuan dago basogintza, baina proportzioa aintzat hartuta irakurketa bestelakoa da. Izan ere, Laben arabera, 1000 beharginek dihardute basogintzan, beraz hiltzeko arriskua eraikuntzan, baina 15 aldiz handiagoa da. Bestalde sindikatuak gaitzetsi du prebentzioan sexuaren eta generoren aldagaia kontuan ez hartzea. Eta kiroletara salto, temperatura 0 graduren azpitik izango bada ere, partida bero aspero da gaur sadarren, hainbat arrazoiengatik. Batetik, neurketak berak ekarriko du epela zelaira, Espainiako kopan aurrera segitzea da jokoan, Seviaren kontra arituko da, eta gainera Osasunak etxean jokatuko du kanporaketa, hori ere bada notizia, gorritxoek kanpoan jokatu behar izan baitituzte azken 15 kanporaketak. Dena dela, lehiaz besteko gai batengatik ere, espero da giroa bizi izatea, aipatu bezala beste astean zehar, hainbat bazkidek sadarren gureak kanpaina sortu dute zalei eskatzeko ikurrinak eta Nafarroko banderak koroarik gabeak eraman ditzatela partidara Sandra Urra. Osasunak koparen finaletara pasatzeko partidu bakarra du aurretik, sadarren Sevillaren aurka jokatuko duen hain zuzen ere eta Iruñako kalera atera gara jendeak partiduaren eta ikurren polemikaren inguruan zer iritzi duen ezagutzeko. Sí, bastante, mucho. Sí, de Osasuna, sí. Mucho. Para venir aquí a Pamplona 9 horas de coche, un frío hasta aquí. Miércoles a las 10 de la noche, además de enero, mucho. A ver si ganamos. Ai, ez dakit ezer futbolei buruz. Osasuna badago ekipo bat, talde bat, Real Madrid eta Barcelona. Soy bastante futbolero, jugaba a fútbol y los 3 hijos han jugado a fútbol, los 3 están jugando aún, o sea que soy futbolero. Y soy bastante futbolero, soy argentino, soy de River y acá de los Osasuna. Pues voy al campo, sí, vamos a ir al campo con el crío, vamos los dos. Pues yo creo que vamos a ganar, sufriendo como siempre, pero ganaremos. Igual una prórroga, nos comemos hasta la 1 de la mañana allí, pero bueno. Yo, aunque le echen huevo, me conformo. Que corran, que por lo menos piensen en los que hemos venido para acá haciendo tantísimo frío y una hora tan mala. Hainekien, aposten naiz. No, va a ganar y encima lo va a dejar mal barajado al Sevilla para que se vaya después al descenso en el campeonato local. Va a ganar el Osasuna hoy. Sí, soy socio, iremos. Pero jodido, ¿eh? La gente está como muy... pero Sevilla es un equipazo y bueno, en nuestro campo eso es lo que tenemos, que jugamos en casa y a ver si somos capaces de... Sí, el sábado pasado y también... No, el sábado pasado fue hace 2, sí. Sí, ahí estuvimos y ya vimos un poco el jaleo que se montó.
bueno, fuera de lugar totalmente. Bai, irakurri dut, bai, kendu dituzte bander batzuk, Ikurriña eta Nafarroako bandera, edo hori Balearesen, edo hori irakurri ditut, bai. Sí, me parece muy... Ojo, ayer comentaron en Barcelona que no les dejaban entrar a los de la Real con la camiseta suya. No entiendo nada, pero son cosas de cada club y... No, yo no voy a llevar nada, pero bueno, yo creo que cada uno que lleve lo que quiera. Y bueno, quitarlas de esas malas maneras, Ikurriña, la bandera de Navarra, pues aquí en Pamplona, ¿no? Parece un poco fuera de lugar, pero bueno, también se quitó alguna bandera de algún pueblo, me parece, o sea que, bueno, una pasada. Sí, fuera de lugar totalmente. Yo opino que cada uno lleve lo que le dé la gana. A ver, mientras no molesta a nadie lleve tu bandera, a mí me da igual que lleves tu bandera y la pongas ahí, me da igual. Cada uno puede llevar lo que quiera. Como si me pongo la bandera de Andalucía y la pongo aquí. ¿Molesto con algo yo, con llevar la Ikurriña o la bandera de Navarra? ¿Molesto a alguien o digo a alguien o me falto al respeto a alguien? Estoy con mis banderas, ya está. Ni iruditzen zait, banderak eta guzti ez importatzen, eta, bueno, eta futbolari giroa ez zait gustatzen. Eta, bueno, nik uste dut gauza importanteagoak badaude eta hori pentsatzen dut. Baina, bueno, dena den, jende guztia, bandera guztiakin joan izatea kaletik eta ez dut. Inor ez du behar kendu bandera. Bueno, no sabría. Bai, askatasuna denontzako eta bandera guztiak erakutsi behar dizut, ¿vale? Y está bien, y está muy bien si corresponde. Para mí y está bien que vuelvan las banderas, ¿cómo no? Pero bueno, acá se mezclan muchas cosas. Por supuesto, si yo digo eso, la libertad de expresión, por supuesto que tendrán que estar las banderas. Sí. Eguneko berriekin bukatzeko ordea kulturarlotik, Estibaliz Urresola Laudioarra urrezko hartza eskuratzeko lehian sartu da. Tenemos que exponernos a que no contaminen, porque no me vale el dinero si me están matando por otro lado. ¿Tú crees que vamos a poder hacer El tema de hoy la continuidad es de la coral. La continuidad de la coral en condiciones mínimamente aceptables. De acuerdo. Que de poco llegamos a los... Eta honekin besterik ez, zure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituena guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian hori bai adi jarraian eguerdian Isa González Elkarrekin Podemoseko eusko legebiltzarkideari egin diogun elkarrizketara ondo izan eta bihar arte.
Egun oro legez, eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dakagu Isa González, Elkarrekin Podemosiuko legebiltzarkidea, ongi etorri. Eskerrik asko. Euskarari buruz galdetuko dizugu lehenik eta behin, atzo Euskalgintzaren kontseiluak berritu zituelako aurtengo erronkak eta helburuak, baina era berean beste albiste bat ere etorri delako, kasu honetan Gasteizeko auzitegitik, ezta? Arkautiko B2 maila ez izatearen aldeko ebazpen hori heldu delako. Azken hilabetean antzeko hainbat ebazpen egon dira auzitegietatik euskararen aurkakoak, batez ere administrazio publikoan. Zenolako irakurketa egiten du Elkarrekin Podemosek? Bueno, hizkuntza eskubideak bermatu behar direla, edozein prozesutan, eta horren alde gaude. Osea, ez bada bermatzen, bermatu behar da. Eta ez dakit, bueno, auzitegi batek esan behar badu, holan. Baina administrazioak kontuan hartu behar du, olako prozesuetan, ja, kontuan hartu behar duela, hizkuntzaren bermatu behar dela, bai. Epaitegetatik etorri dira, baina salaketa batzuk aurretik egon direlako, batzutan sindikatuen aldetik etorri dira salaketa horiek edo elegite horiek, ez? Eta esan dugu behin eta berriro errepikatu den zerbait izan da, Irunen ikusi dugu, Laudion ikusi dugu, Barakaldon duela gutxi ere. Hildo edo lerro komunik ikusten duzue honetan? Bueno, kasu bakoitzean, aztertu behar da, momentu bakoitzean, eta, bueno, egoera zein den, guk ez dugu ikusten harremana dauela haien artean, baina hori, hizkuntza eskubidea bermatu behar da edozein prozesutan. Zer esan ematen ari den gaia da baita ere Madrilek Gasteizen egin nahi duen errefuxiatuak hartzeko zentro horrek, ezta? Arana klinikaren inguruan sortutako eztabaidaren zein irakurketa egiten duzue? Bueno, eztabaida batzuk polarizatzen ari dira eta horrek ez du laguntzen. Ez du laguntzen gizarte kohesionatu baten eta gainera, gu Euskadin harrera gizartea gara, eta diskurtso batzuk eta hitz batzuk eta esamolde batzuk ezin dira erabili edozein kontestutan. Orduan, alde batetik baztertu behar ditugu hitz batzuk, esamolde batzuk, eta altura de miraz esaten dioguna, euki behar dugu alderdiok naiz eta hauteskundeak hor daudela eta gure profil propioa markatu nahi dugula. Hauteskunde kutsua sumatu duzue orduan sortutako eztabaida, batez ere Eusko Jaurlaritzaren gobernua osatzen duten bazkideen aldetik? Bueno, gaur ematen du ja, erdi konponduta daukatela, baina guretzako oso arriskutsua da, olako diskurtsoak sortzea edozein momentutan, eta mesedea ez dute egiten gizarte kohesionatu batentzako. Dena den harrera zentroari buruz, ez? Uste duzu beharrezkoa dela horrelako ekipamendu bat? Bueno, guk gure eredu propioa edo holan esaten dute, ez da, Euskadin eredu propioa daukagula. Guk sinisten dugu eredu dezentralizatu baten, eta egia da hemen Euskadin naiz eta kompetentzia ez euki, hemen instituzioek heltzen ez dutenak, organoz kanpoko erakundeek egiten dute lana. Orduan, gu sinisten dugu bi alde horietatik lan egitea errefuxiatuen asuntoetan eta migranteekin lan egitea. Babestuko duzu orduan, edo horren alde agertzen zarete, proiektu honen alde? Guk sinisten dugu, gu lantzen dugun ereduan, eta guk uste dugu hemen Euskadin gauzak ondo egiten ari direla. Beraz, guk defendatu behar dugu gurea eta horretan lan egiten dugu instituzio guztietan. Indarkeria matxistak bestalde ez duetenik, eta ari aurre egiteko neurri batzuk ari dira mahai gainean jartzen, administrazio desberdinetatik ez, adibidez, kasu larrienetan gizonezkoei eskumutur telematikoak ezartzearena edo beste batzuk ere. Zer deritzozue horrelako neurrien gainean?
Jo, behitu lehenengoa izan behar da, datuak oso larriak direla, eta, kezkatuta gaude, nik uste dute emakume guztiok kezkatuta gaude, baina gizarte bezala kezkatzen gaitu, ze gertatzen ari den. Ikusi behar da, neurriak hartzen ari dira, bai estatu mailan, bai hemen Euskadin, mai interinstituzionaletan eta koordinazio lana egiten ari da, leku guztietatik, estrategiak eta planak eta baliabideak jartzen ari dira mahai gainean, indarkeria matxistari aurre egiteko, baina esparru guztietatik jarraitu behar dugu lana egiten hezkuntzatik, osasunetik, gizarte sozialetatik eta edozein esparrutatik. Orduan, estrategiak ondo daude, baina jarraitu behar dugu lana egiten indarkeria matxista ekiditeko. Uste duzue fokua aldatzen ari dela pixkanaka? Eta gizonezkoen gain jartzen ari dela erantzukizun hori? Bai, aldatu behar da. Ez dago beste biderik, bai. Eta gainera, justo egun honetan ateratzen diren berriak, zelan protokoloak ezartzen ari dira bai jai gunetan eta denok dekogu buruan ze gertatu zen hemen Bilboko festetan txosnetak gelditzen zirenean, adibidez, eta eragina positiboa dauka denontzako, bai guretzako, babesak sentituko garela, eta gero gizonentzat ere bai. Osakidetzari buruz, egunotan piztuten eztabaida da, Osakidetzako langileek edo Osakidetzako medikuek hobeto esan da, Osakidetzan soilik lan egiteko esklusibotasun hori izan beharko luketen. Horren aldekoak zarete? Bai, jarri gendun gu mahai gainean asunto hori, eta egia esan hasieratik harrera oso positiboa, oso baikorra izan da leku guztietatik, sindikatuetatik, medikuen erakundetatik, eta gizarteak ere bai, alde agertu dira, ea ber zer pasatzen den, eztabaidatzen denean hori legebiltzarrean. Hasieran beste talde parlamentarioek prest agertu ziren eztabaidatzeko, gero irten dira desberdinak EAJaren barruan, baina guk horretan jarraituko dugu implementatzen. Alde batetik pentsatzen dugu zerrenda luzeak murriztu ahal izateko ekimen bat izan ahal dela, eta gero beste aldetik esklusibitatena medikuentzat osasun publikoan erakargarria izan behar dela. Izan ere zelako lotura dago osasun publikoaren eta pribatuaren artean, ez? Adibide gisa, haurdunaldiak etetearena izango litzateke, ez da? Hainbat edo gehienak osasungintza pribatura bideratzen direlako. Bueno, horrek lotura dauka ereduarekin. EAJak saltzen du bere aurrekontua osasunean handiena dela. Eta horrek zer suposatzen du? Alde batetik azpi kontratazioak daude edozein zerbitzutan, eta hori garbiketa azpi kontratatzen da, ambulantziak eta beste gauza batzuk. Eta zerbitzuak ere bai, eta abortua dau hor barruan. Eta 80% piku abortuak egiten dira klinika pribatuetan. Eta anomalia bat da. Alde batetik gobernuak esaten du, bere aurrekontua handiena dela, eta gero beste aldetik azpi kontratatzen ditu zerbitzu eta gauza guztiak. Orduan, kontraesan bada, eta gero abortuaren kasuan eztabaidatuko dugu ja laster, datorren astean edo hurrengoan, ekimen bat parlamentuan abortua publikoan egin behar direlako. Zer gertatzen da orduan, ez? Aurrekontua hain handia baldin bada, gero zergatik ez dira ikusten ez egunerokotasunean isla hori? Ikusten da, jendea ikusten da. Zuk joaten bazara ambulategi batera eta ikusten baduzu itxaron zerrenda oso luzea da, edo espezialistaetara joatea itxaron behar duzula
ez dakit zenbat urtebete edo ez dakit zenbat hilabete, zuk egiten duzu holan eta ikusten duzu zelan. Hori, medikuak batzutan joaten dira pribatuetara. Zu joaten zara ginekologo pribatu baten gana eta frogak, behar dituzuen frogak aurreratzen dira publikotik. Eta nahasketa hori egiten da eta da hemen euskal eredua. Publiko eta pribatua nahastea eta jendea konfunditzea. Hezkuntza legeari buruz, aurrerapenik izan da azken asteotan? Ez, gure aldetik ez guk ituna sinatu gendun, itunean sinisten dugu eta jarraitzen dugu sinisten, baina oso kritikoak eta momentu honetan ja ez eskorrak gara, guk ikusten dugun Hezkuntza Departamentuak pausuak ematen den heinean, itunaren, espirituaren kontra daudela. Itunan sinisten dugu, itunean publikoa sendotu behar zela itunarekin eta segregazioaren kontrako neurriak hartu behar zirela. Baina ikusten ari gara, pausuak ematen diren heinean guk ikusten dugu departamentuak urrundu egiten dela itunaren espirituarekin. Eta azken astetan ez dago berririk ez. Bide honetatik jarraituz gero arriskoa dago hezkuntza legea Elkarrekin Podemosen babesa ez izateko? Hezkuntza, legea hor dago, airean dago, gu ezagutu genuen lehenengo zirriborroa udan, baina badaude ja beste zirriborro batzuk eta guk ez ditugu ezagutzen zuzenean, badakigu, eztabaidatzen edo adosten ari dela beste bi alderdiekin, baina gu kanpoan gaude eta kanpoan sentitzen gara, urrun sentitzen gara, eta gu lehenengo zirriborroa ezagututa, urrun ikusten dugu gure jarrera aldekoa izatea. Ez duzu egingo saiakerarik berriro ere harreman horiek berreskuratzeko eta zuen eskakizunak plazaratzeko? Gu prest gaude, gu jarraitzen dugu itunaren jarraipen maila parte hartzen, baina ezin dugu, ez dago aldaketarik proposatu eta orduan gu jarraitzen dugu mailan, gure papera da hor jarraitzea, baina ezin badugu ez dira aldatu, De Miguel, ustelkeria auzia ere izan da egunetako albiste, Auzitegi Gorenak berretsi egin dituelako zigorrak, hemendik aurrera zer espero behar da? Guk espero dugu eta guk uste dugu gizarteak esperatzen du aldaketa bat izatea. Oposiziotik behin eta berriro eramaten ditugu ustelkeriaren kontrako neurriak ezartzea parlamentura eta ez esaten dute Eajak eta PSOEk. Adibidez, ustelkeriaren kontrako fiskalia ezartzea, ez esan zuten. Testiguen babesa, ez dakite, zenbat eta zenbat ekimen, eta ez esaten dute. Orduan, guk uste dugu da momentua dela Eajak eta PSOEk olako neurriak bere babesa eukitzea eta jendea ikustea benetan dagoen borondatea haien aldetik honekin bukatzeko. Orain arte uste duzu orduan ez dagoela bermatuta etorkizunean horrelakoak berriro ere gertatzea? Ez, airean daude, baina ikusten da berriak pasatzen dira, eta igual berria da pare bat hiruzpalau egunetan, eta gero ja bukatzen da, baina ez da kasu isolatu bat. Guk ikusten dugu hemen Euskadin behin eta berriro kasuak agertzen direla, eta gainera kazetarien esker momentu askotan kaleratzen dira olako asuntoak. Baina denok dekogu buruan Montai edo Osakidetzako opeak edo Barrika edo
Alonsotoiko udaletxearenak, orduan, ez dira kasu bakarrak, de Miguel adibidez, de Miguel ez da kasu bakarrak, baizik eta oso zabalduta dago. Kasu isolatuak ere ez direnak dira ate birakariak, Austar Zelaieta kazetariak kaleratu duen ikerketa baten arabera, 30 bat kasu egon daitezke, Aiotatik enpresa energetikora sartu egin dutenen artean, zenolako hausnarketa egiten duzue? Bueno, Euskadin ustelkeria, esan dugun bezala, baina ustelkeria oso zabalduta dago. Eta oso zabalduta dago eta oso sendotuta dago gure gizartean. Eta batzutan ez dugu ikusten eta ez da ikusten. Eta hori, bi faktore daude hori gertatzeko. Bata da, alde batetik badira politika zerbitzu publikotzat hartzen dugunok, eta politika norberaren onurako aukera gisa ulertzen dutenak. Eta horren adibide dira ate birakariak, zuk esaten dituzuna. Aiotak liderra da erakundetatik energiaren administrazio kontseiluetara pasatzen diren karguak, eta gero bigarren faktorea, daramate 40 urte gobernatzen. Eta horrek zer suposatzen du? Administrazio beraien propietatea dela. Gainera potere ekonomikoekin harremanak sendotzen dira, eta bi faktore hauek batuta korrupzioa sortzen da. Eta hori da aldatu behar duguna. Nazioartera begira ikusmin eta kezka handia sortu du egunotan, Ukrainako gerrak zenolako bilakaera izango duen hemendik aurrera, batez ere jakinda NATOko herrialdeak daudela prest tankeak bertara bidaltzeko, zer suposatu dezake honek? Bueno, inoiz ez da guda bat gelditzen armekin. Eta orduan gu hasieratik diplomazian diplomazian sinisten dugu, eta guk diplomazian ipintzen dugu gure apostua. Orduan, momentu honetan, kolokan dago tankeak bidaltzagatik, azkenean dira armak, eta armekin ezin da elikatzen guda. Gainera, arriskua dekogu, eta adituek esaten duen bezala, beste guda maileko baten gauden aurrean gaude, ezta? Rusiak dauzka beste arma batzuk, eta arma nuklearrak hain zuzen, eta eskalada honetan oso arriskutsua da armak bidaltzea. Orduan, gure taldetik beti defendatzen dugu diplomazia da, gudarekin amaitzeko bide bakarra. Espero daiteke Espainiar estatuak ere argi berdea ematea horrelako armastunak bidaltzeko? Bueno, ez dakit ze gertatuko den, badakigu norden herria erasotzailea eta norden erasotua, baina horrek ez du esan nahi hitz egin behar ez denik, eta, zaila izango da. Testuinguru ekonomikoari begira, zein handi batean Ukrainako gerrak ekarritako ondorioak pairatzen ari garelako, atzokoan onartu zen Madrilgo Kongresuan berriro ere 3. paketea, krisiari aurre egiteko 3. neurri sorta, zer deritzozue? Krisia egoera baten aurrean, inflazioaren aurrean, bizitzaren garestiateren aurrean, bi motako neurriak har daitezke. Batzuk aringarriak dira, partxeak deitzen ditugunak, eta hau da zuzeneko laguntzak familiei, saltokitzekiei, erregaiei, eta neurri horiek guztiak ondo daude premia bati erantzuten dioten heinean, eta gure babesa izango dute. Baina kontua zera da, egiturazko neurriak hartu behar dira. Herritarrak babesteko neurriak edozein ezustekoren mende ez daitezen egon. Eta, guk uste dugu herritarren beharrak ezin dituztela interes pribatuek baldintzatu. Eta bi adibide jarriko ditute. Energia eta elikadura. Energia oinarrizko beharra dago. Eta mundu guztiak behar ditu. Elektrizitatea eta urberoa.
eta beraz esku hartze publikoa behar da, gai horretan, kontrol publikoa behar da, etxe guztiek argia eta urberoa dutela bermatzeko. Eta beste adibide bat hori elikadura. Ez da justua, banaketa kate handiak, janariarekin espekulatzen ibiltzea. Eta familiek erosketa saskia ordaindu ezin duten bitartean. Orduan, azken finean, herritarren beharrak eskubide bihurtzen dira kontrol eta zerbitzu publikoen bidez. Podemosek eta baita ere investidurako bestelako alderdiek ere, kideek, ohartarazpena egin diote Sánchezi atzokoan, alde batetik esan ez, hartutako neurri hauetik haratago joatearen beharra badagoela, baina baita ere, legealdia amaitzen ari den honetan, oraindik ere kontu asko daudela betetzeko, ezta? Badirudi etengabeko presioa behar duela Sánchezek bidetik ez irteteko? Bueno, momentu honetan gobernuan gaude eta gu dekogun gure indarra gobernuaren barruan eta gu jarraitu behar dugu presioa ematen. Osea, guk ez dugu baietz ezaten edozein momentutan edo kasu guztietan. Gainera guk oso kritikoa gara, barne gobernuan ere, eta horretan jarraitu behar dugu eta horretan jarraituko dugu. Isa González, Elkarrekin Podemos iuko legebiltzarkidea, eskerrik asko beste behin Hamaika Telebistara gerturatzea.